Hortze dago domina, gara ikurra, eta gintzaria jonen ezak, eta Lourdes Berokinen partez, dimutxu ere bai. Eta jonen azpeitearena, 14 minutu eta 11 segundu. Jonen ezak domina eta diruzaria, eta urko irabazia entzat, lehenengo Juneni argazkiak, alkatean esutik domina gazautzea, eta irabazia entzat, urko entzat, lehenengo sari irabazi dula ziurtatzen dune garen gurtsoa, eta diruzaria ere bai, domina ezkain. Alkatea aldamenean duela argazkia, domina garaikurra, eta diruzaria aurrera du, argazkia telatzeko, domina, garaikurra, eta laro itamarre euroko diruzaria, Iñaki Agirre Bengoa. Esa bezala, hoin hildu eta perro itamabi segunduko denbora hildu. Hemen dator, mochila zomona duela. Domina, garaikurra eta eunda perro itamarre euroko diruzaria, Ricardo Beleda Lenta. Mikel Larresa Larraiko mutilak 19 minutu eta 36 segunduko denbora egin du. Eta Iker Alkorta Azkoitiarrak 16 minutu eta 49 segunduko denbora. Irimoko tontorrean 10 minutu eta 21 segundu. Lourdes Beronin ezutik zaria, segundu. Eta Elmugan 16 minutu eta 37 segundu. Ez da denbora margala. Laroita marra euroko diruzagia, domina, garaikurra, bimutxu, argazkia, eta zain ez dira. Irimon, 11 minutu eta 13 segundu izan bere denbora, eta helmugan, 15 minutu eta 6 segundu. Denbora izugarria, berak lehen komunikabide izan die oso prestatua zegoela eta bat, baino ez da ginen. 14 minuturen bueltan egin izan, gaur unaik 15 minutua 6 segundu. Urretxu Zumarrako bertso eskolari, Amaia Iturri eta Mila Iturri ozikasun edan, Iñaki Zabalaren oroi garria. Zauekin guztiok gaude gustura, urte osoan indako lana agerian gelditu da. Ta hemen goian egiztatortiz esateko ezer burura, eskerrik asko eta ongi pasa aurtengo honetan uda. Eta ondoan edukitzea nahiago dezu aukeran, telebistan kalean beti kantatzen dute gaur nola juntatu geran, ta erakutsi behar digute bertxotan nola eiten da. Gua nola izan dek? Zeitan, milaka? Zeitan, milaka? Zeitan, milaka?